doatzuari bihotzean. Zure semea sabelean zeramalarik, egizu espirituaren deiari jarraituz, goretz zaitzagula guk ere beti Mariarekin batean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldietan. Zen profesia liburutik. Egin pos irrintzi Zioniri. Egin oiu alai, Israel. Postu zaitez, bioz bihotzez, alaitu Jerusalem. Urratu du jaunak zure kontrako erabakia. Atzerarazi ditu zure etxaiak. Jauna, Israelgo erregea, zure erdian dago. Ez zara gehiago ezeren beldur izango. Egun hartan, honela esango diote Jerusalemi. Ez beldur izan, Zion. Ez bitez erori zure eskuak. Jauna, zure jainkoa, zure erdian dago salbatzaile indartsu. Posaren posez alaitzen da zugatik. Bere maitasunez bizi berritzen zaitu. Posez jauzika dabil zugatik. Jaiegunez bezala. Honela dio jaunak. Nik bilduko dizut, Jerusalem. Zuregandik urruti, jairi gabe triste zeudenak. Bai astuna zure lotxa. Jaunak esana? Gerrak zuri, jauna. Bai, jainkoa dut salbatzaile. Badut usteon eta ez naiz beldur. Jauna baitut indarretak hemen. Ura neure salbamen. Aterako duzue ura pozik, salbamenaren iturrietatik. Eskerra jaunari, deieginaren izenari, iragarriaren egintzak herriei, aldarrikatu zein bikaina den haren izena. Jaunari kanta, ona baina, Zorionekoa zu Maria Virgina, jaunak esan dizuna beteko dela sinetsi duzulako. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Egun haietan, Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batera eta Zakariasen etxean sarturik Elisabeti agur egin zion. Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion Elisabeti aurrak sabelean. Elisabet Espiritu Santuaz bete zen eta esan zuen oihu handiz.
bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nor naiz ni nere jaunaren ama ni ikustera etortzeko? Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak pose sabelean. Sorionekoa zu jaunak esan dizuna beteko dela sinetzi duzulako. Mariak esan zuen: haundi esten du nire animak jauna, osaren posez daukat nire barrua, jainkoa bai da nire salbamena, ikusi bai du mirabe honen ezerestasuna. Horregaitik doatzu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek, handiak egin bai dizkit ahal guztidunak. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi begirune diotenengana. Bere bezoaren indarra erabili du, buruarroak zuntzitu ditu, bota ditu beren aulkietatik ahaltzuak, eta gora jaso ditu eserezak. Ondasunez bete ditu goze zeudenak, eta ez du utzik bidali aberatzak. Lagun etorri zaio bere morroia Israeli, bere errukia zoroiturik. Hala zien gure gurasoei hitzemana, Abrahami eta ondorengoei betiko esana. Mariak 3 hilabete inguru egin zuen Elisabetekin, gero etxera itzuli zen, jaunak esana, Mariak Isabel bere lehenguzinari egin zion ikustaldia edo bisita hausnartzen dugu gaur, bigarren posesko misterioa, eta San Juan Pablo bigarrenak aita zaindua izan zanak errosarioari buruzko dokumentutxo bat, exhortazio bat idatzi zuen, eta bertan agertzera esaten zuen gauza ederrak errosarioaren otoitzaz, dudarikan gabe berak debozio handia zion Mariari, askotan ikusten dugu baita ere San Juan Pablo bigarrena errosario eskuan hartu errezatzen, eta maitasun asko zion baita otoitzoni, eta nahi izan zuen baita ere dokumentu honekin, idatzi honekin elizan ere zabaltzea, debozio hau. Eta berak esaten zituen gauza ederrak, errosarioari buz. Hoietako gauza bat zan, esaten zuen, errosarioa dela Mariarekin bere eskolan egotea bezala, Maria da gure irakaslea, Maria da ama baita, baina ama batek egiten du baita ere irakatzi bere seme alabei. Eta ze irakasten digua Mariak, otoitz egiten, jainkoa aitarekin hitz egiten, hori egiten du ama batek lehen da biziko gauza umetxoekin, hitz egiten erakutzi, aitatxo esaten, aitari, amatxo, aitatxo, hori erakusten dio lehen da biziko hitzak, hori edia, ama batek erakusten dizkionak bere semetxo edo alabatxoari. Mariak ere eginkizun hori dauka gurekin. Gure irakaslea da, eta batez ere hortan, otoitz egiten, jainkoarekin hitz egiten erakusten digu. Jainkoaren gana gure bihotza eta gure bizitza dirigitzen. Eta errosarioa hori da miradore bat bezala esaten zunan San Juan Pablo bigarrenak, holako miradore bat bezala errosarioa, den dena ikusten dena, eta miradore hortatikan ikusteko ahalmena daukagu, jainko aitaren maitasunaren edertasun hori, Eta Jesusen bizitzako misterioiek kontemplatzerakoan, azken finean, kontemplatzen aigerana eta usnartzen edo aigerana da jainko aitaren maitasuna eta rukia gugandik. Eta horrela baita ere, miradore horretatikan baita ere, Mariak irakasten digu gure bizitza irakurtzen, gure bizitzako gertakariak eta egoerak irakurtzen. Horrela egin zuen berak. Atzo ikusten genuen nola Mariak bere sabelean Jesus jainkoaren semea jasotzen duela, baietz hori emanez, eta aingeruak esaten dio Isabelek ere bere lehengusinak izan zula baita ere aurdun dagoela, mirari bat jainkoak egin duen mirari baten bitartez, eta Mariak guzti hori bere bihotzean hausnartuz, ikusten du jainkoak orain eskatzen diola Isabelen gana joan eta berari laguntzera joatea.
Hau da, Mariak irakasten digu, eta errosarioa hori da baita ere da, otoitz bat baita ere irakasten diguna gure bizitzan, gure egoerak eta gure zirkustantziak irakurtzen. Momentu txarrak, momentu onak, errosarioa hartzen dugunean eta errezatzen dugunean, eskaintzen dugunean sufritzen dagoen baten gaitikan, pertsona honen gatikan, eskerrak ematen diogunean jainkoari. Hau da, errosariaren otoitzak eta meditazioak guri ere irakasten digu gure bizitzako gertakizunak irakurtzen eta interpretatzen. Jainkoaren nahia ikusten eta bilatzen. Hori egiten du Mariak, ez? Gertatzen zaizkion gauza guztiekin, bere bihotzean hausnartu eta ikusi zer nahi duen jainkoak. Eta zer deskubritzen du Mariak, Jesus bere sabelean daukanean, momentu zai hoietan ere bai, dudarikan gabe momentu zaiak izango zian haiek, ezekin nola jokatu, zer egin behar zuen, baino somatzen du bere bizitza egin behar dula da Isabel zerbitzatu, eta horrez da ekibokatzen. Jainkoak beti eramaten gaitu besteen zerbitzura bizitzea. Eta horrez gea inoiz ekibokatuko gure bizitzan ere. Inoiz dudarikan baldin badaukagu, iluntasunikan baldin badaukagu, egin behar dugun gauza bat da importantea askotan, geure buruaz ahaztu, askotan tentazioa da geure arazoekin prekupatzea gehiegi. Eta horrek eramaten gaitu enserratzera eta eskusak ipintzera. Mariak ere izango zituen eskusa asko Isabelengana ez joateko. 100 kilometro oinez ez egiteko. Nazaretikan Jerusalen edo Isabelengana 100 kilometro zian. Baina eskusa asko izango zituen hori ez egiteko. Baina berak ikusten du jainkoak eskatzen diola edo esaten diola jun behar dulara Isabeli laguntzera. Eta bera aradijoa zerbitzatzera. Gu ere inoiz ez gera ekibokatuko beraz, gure egoeraetan, gure iluntasunetan, gure zailtasunetan, geure buruaz pixkat azten baldin bagea, geure prekupazioetaz, gure arazoetaz aztu, eta ikusi besteen arazoak eta besteen beharrak, eta besteen zerbitzura jarri. Horrek lagunduko digu, geure situazio txarretatik edo okerretatik ateratzen ere bai. Zori gertatu zitzaion Mariari, Isabelengana juten denean, jainkoak ere opari bat ematen dio. Isabelen ahotikan esaten dio hitzoiek, ez, guk askotan agur Marian esaten ditugunak, ez? Bedinkatu gazu, Andre, emakume guztien artean, sinetzu duzulako. Hor Mariak ikusten du, dudarikan gabe, jainkoak berak egin duena eta berak orain zabelean daukana, benetan ere jainkoaren doaia dela, eta jainkoak korroboratzen dio baita ere berak egin duena. Eskadi ezaiogun, Mariari eman diezaigula guri ere konfidantza eta fede hori. Zenideok, zuzen diezaizkiogun jaunari gure otoitzak, harritokietako Maria Virgina ospatzen dugun egun honetan. Elizaren seme alaba guztiek, jainkoaren amarekin bat eginik, jaunaren haunditasuna goretsi eta harengan postu daitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jaunaren errukia bere fededunengana iritsi dadin, eta gizaldi guztiak postu daitezen. Jaunak Mariarengan gauza handiak egin dituelako. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jaunak bere besoaren indarrez gora jaso ditzan ezerezak. Ondasunez bete ditzan goze direnak. Eta lagun biezaio bere herriari gure arbasoei itzeman bezala. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Bere ama erregina koroatu duen Kristo jaunak, guri ere eman diezagun egun batean, munduaren hasieratik prestaturik duen erreinua. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna.
Jainko jauna, zure semearen ama, egin zenuen Maria Virginia entzun gure otoitzak eta egizuaren dauntzaz, parte izan dezagula egun batean betiereko zorionean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu atzeginez jauna zeure handitasunean gure salbamen sakrifizio hau. Gogoz onartu zenuen bezala, zeure seme bakarraren ama guztiz doatzuaren maitasuna, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, kantuz aitortzea, miragarria zarala zu santu guztien ospean, eta batez ere Maria Virginia doatzuaren oroipena ospatzen dugun egun honetan, zure maitasuna gorestea, haren eskerronezko kantu berarekin. Egokia da bai, handiak egin dituzulako mundu guztiaren alde, eta gizaldi guztietara zabaldu duzula zeure errukia, zeure mirabearen ezerestasuna ikusi eta haren bidez gizadiari eman diozunean munduaren salbatzailea, zeure seme Jesukristo gure jauna. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti posez elkarturik zure aurrean, onar ezazu jauna haiekin gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotzak. Diren guztien jainko jauna, segur lurrak beteri dauzka, zuren iztira osana, seguko jeretan, jaunaren izenean datorrena. Osana, seguko jenetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat.
Berak zaldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta. Tunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Apistala jauna, berriz erte, hau berrio. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz. Biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez saldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Osinazio gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, bereziki, Jesus eta Arantxa. Ubigain Manzisidor familikoak. Lauri eta Maritxu. Rosamari eta Keperin. Rosa eta Luis Apaiza. Eta hildako guztiak, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Hiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Tera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, maiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin,
Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu jakin. Ona hemen jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak mai ontara deituak. Jauna, ni ez naiz, Señor, zunere etxean sartzeko, baina ezazu bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Goretz zaitzala Elizak Oijainko fededunentzat egiten dituzun miragarriengatik eta egizu Joan bataiatzaileak posez jauzika Mariak zabelean zekarrenari atzeman zion bezala, senti dezala Boskarioz Elizak sakramentu honetan bizirik dagoela betiko. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin bereinkaz zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Orain azken kantuaren ostean Ama Berjinari egingo dugu 9. otoitza eta errosarioa. Zoazte jaunaren pakean, Otoitza, Harritokietako Andre Maria, zuganagatoiz arratsalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta posak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu, ematean duela gizon emakumeak ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu Jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita, Jesusen bizitzan zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere, gero eta gehiago, emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula besteen nekean kontuan izaten. Ez aitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz, besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da 9 urren honetako gure eskaria. Zure ermitara joaten alegintzen garen bezala, zaila gaitezela besteen beharra gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela, aitaren aukeratu izateak, besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula, buskatua eta zauritua izateak, jarri zuela zure semea betiko paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen, horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk Maria neurrigabe maite duzun bezala, amen. Graziasko eta errukisko Ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzako orduan. Nahigabezko gertakariak, lehenengoa, Jaunaren otoitza Getsemaniko baratzan. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus.
Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta rukizkoa magorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure heriotzeko orduan. Bigarren gertakaria, Jesus zigortua. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen.
Hirugarren gertakaria, Jaunaren arantzasko koroia. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatzera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintzaitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta errukiskoa magorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure heriotzeko orduan. Laugarren gertakaria, Jesusek gurutzea eramaten du. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen.
Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Bosgarren gertakaria, Jesusen gurutzeko eriotzea. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizkoa magorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure eriotzeko orduan. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, Andre Maria Santua, Jainkoaren ama Santua, Virginen Virginia Santua, emakume graziaz betea, Virginia beti otoitzean zaudena, erospenaren lehen fruitua, Kristo eroslearen laguntzailea, Elisaren ama, Apaizen ama, Jainkoaren zagaratuen ama, familiaren ama, gizon emakume guztien ama, nahi gabeetako ama, errukiaren ama, grazia guztien etorbidea, gaxoen osasuna, pekatarien ieslekua, nahi gabetuen posa, kristauen laguntzailea, hilzorian daudenen babesa, hilen atzebena, gure erregina eta Andrea. Jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua.
Jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Otoitzegizu gure alde jangoikoaren ama done horrek. Otoitza, jainko aita ona, gure bizitzaren itxaropen eskobidean, zure semearen ama eredutzat aurkezten diguzu. Berak bezala guk ere onartu nahi dugu Jesus gure bizitzan. Gure fedeaz eta ekintza honez, zure testigu izateko munduaren erdian. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, agur erregina, ama errukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude, ebaren ume erbestetuok. Zuri aiezka, antziz eta negarrez, negar herri honetan. Ea bada, itzulitzazu gure bitarteko honorrek. Itzulgu gana zure begi errukitzu hoiek. Eta erbeste honen ondoren erakusi ezaiguzu Jesus. Zure zabeleko seme bedeinkatu hori. O Bios bera, o errukior, o Maria Virginia gozoa. Otoitzegizu gure alde jangoikoaren ama done horrek. Jesu Kristo, gure jaunaren aginduak irabaz ditzagun. Amen.